Lehendakariak ez dauka daturik etak desarmea eta desegitea noiz iragarriko dituen esateko. Ojalá fuera hoy mismo. 6 hilabeteko epea aipatu zuen ETBko azpimarra saioan, baina hobe gaur bertan balitz, esan du gaur. Bere ustez, suetenetik 2 urte eta 3 hilabete igaro ondoren, eta presoek ateratako agiriaren ondoren, ez dauka zentzurik iragarpena atzeratzeak. No tiene mucho más razón de ser que una organización como ETA se demore en lo que puedan ser estos pasos, como son el del desarme y el de la disolución. Rajoiren erantzunik ez du jaso oraindik bilera egiteko. Lehendakariak egoera berria onartzeko eta kartzela politika berria ezartzeko eskatuko dio. Ez da hemen jokua bakarrik Espainiako gobernua eta ezker abertzalearen artean, hemen tartean gizarte oso bat dago. Eta gizarte oso honek merezi du bakean eta bizikidetzan bizi egin ahal izatea eta horretarako urratsak eman behar dira. Eta urratsetariko bat izan dezake Espainiako gobernua eragile gisa. Lehendakariarekin batera Euskadin diren 3 unibertsitateetako errektoreak izan dira. Ituna sinatu dute gaur bake eta bizikidetza planarekin lotuta. Aplikazio praktikoa izango duten ikerketa proiektuak bultzatuko dituzte. Guri dagokiguna ekarpen akademikoak egitea da, eztabaida aberastuko duten hausnarketak eta kontzeptuak eskainiz. Batzorde tekniko bat lanean ari da jada aurtengo proiektua zehazteko.